Kaliforniako Redondo Beach irixan bizi da Aitor Merino arrasatearra, goazen Ozeano Bareko kostaldera. It's understood that Hollywood sells Californication. Asiako herriaren bat, adibidez, Filipinas edo Indonesia alako herriren bat. Irixa, adibidez, Berlin. Antzerakoa, egon nintzen uda baten olan bizitan, eta asko gustau jaten, eta gustau jaten, go bizitia eta gustau jaten, eta orduan gustako jaten. Leixo jarritzian, adibidez, Alemaniera, adibidez. Esan dututen bezala, Berliner eta gustako jaten bizitia, orduan, kulturan eta sakoan ausartzeko. Asiako hizkuntzaren bat, adibidez, japonera, orduan, ikusten dozen lan idazten da bien eta zelankoa diezen letrak eta hori dana, eta hori nik uste zinezko izango zara, ikastia. Berua. Osea, hemen Los Angelesen gainera bastante dakotorgin, así que, ondartza eta guztat jate asko jatia, orduan, berua, bai. Kaixo Aitor, arratsaldeon! Haupa, eneko, egunon. Hemen, egunon, esatzaldeon, goxeko sortzia di, así que... Zer moduz, zela zainketa zau Ameriketako estatu batuek? Oraingoz ondo, bai. Estabilizaten urte lasaitxuena hemen, baina, Los Angelesen bereziki, baina, oraingoz oso ondo. Hango ritmora egokituta ja, edo egokitze prozesuan, nondiok edo? Urtarrian etorri nintzen, urtarriak 15an, eta, ja, 5 hilabete die, eta, nire ustez banabil egokituta, baina, hori, lehen esan bezala, urtia nahiko estabili lasaitxuena izeten, hasieran zutiak, administrazio berrixakin bebe, adier, hauza ari gertatzen, orduen, estabilizaten lasaitxuena, baina, nik uste dute egokituta. Eta, zuri pertsonalki ze kosta osatzu geixen? Hasieran be inglesa, bere inglesa besta etzan hemen onena, eta, ni itxute inglesez egitera, baina, Europarrekin, Europako jendiakin. Orduen, gero ona etorrita, zentzare eurekin hitz egiten Amerikanuekin daukiela azentua eta, azken finean bere ama hizkuntza dela, orduen, azken finean horretara be oitzia. Eta gero, ez dakit, adibidez, bazkaltzeko eta faltzergo egin ordutara eta, posibilia da, bazkaltzen dabe 12etan, afaltzen dabe 6 zazpiretan, eta horretara oitzia da, Edo zelan be, zu lanetik bidaiatzera oituta zauz, ez? Hori da, lanen, hasi nintzen lanien, hasieran Europatik bidaiatzen nauen, batez be, ipar Europatik, Finlandia, Suedia eta Letonia eta olako herrialdetara. Gero, Asia bez hartu zan horko ekuazioan, eta noizi han behin, estatu batutara eta viajetan nauen, baina, geixan behin, hortik egiten nintzen. Eta on ja modu egonkorra huian, zela bait, Ameriketako estatu batuetan. Hori da, bai. Azken finean, nik medikuntza eta farmazia arloan itxen dut lan. Azken finean, Amerika danez, osasun publikoa eta ez da osasuna pribaua danez, azken finean, beziruak da mendauzkogunak eta dieneko garrantzitsuak, esken izuztien, urtebeteko estantzia hemen Los Angelesen eta egoteko, eta, etzu eman nauen, eta, hemen nahi. Aurrez be, egon da, herrialde hortan? Bai, hiri batzuk eta nauzkan bizitatuta, adibidez, Houstonen egon nintzen 3 bat aste edo, Bostonen beste aste batzuk, Chicago me bai, eta gero Kanadan be egon nintzen hilabetetxoan. Dana ala, Kalifornian ez duzen egon da, lehenengo aldixea dozu, eta gaina, zu kontata, baseukan gogoa, ez da, garrafateko? Bai, berez bai, azken finean ikustu eta jendia ibaz, estatu batutan eta, estatu batutai buruz hitz egiterakoan eta beti edotzen jako bururan ikustot bi irudin buruen, ez? Nueva York, eta gero Los Angeleseko bari, Hollywood eta hori dana. Eta, bai, gauzia da, Kalifornia, esaten da biela, dala estatu batutako estaturik onena moruen. Eta, nik azken finean, nahiko, sinia eta nahiko guztetan jat, sinera jutia eta holan, eta musika behasko guztetan jat. Eta justo nire talde guztukoenak eta diegixena Kaliforniakoak, eta surfeatzen dut eta lan orduen, txan pixkat lan, mezkla hori, Kalifornia orduen, gustora, bai. Dana ala, oinarri mogan hartzen duzu Los Angeles, baina moi itxezara, ez da? Hori da, bai. Nik azken finean lanagaitxik eta batez be, West Coast, mendebaldeko kostatik eta ibiltzen naz, baina tokare jat batzutan be, herrialde osoan ziar eta viajetia, baina batez be hemen Los Angelesen dago. Aipatu duzu gainetik, baina konta iguzu, zer da zure lana zehazki ozen ja? Ingeniero elektronikoa naz, eta itxen dut lan arrasateko enpresa baten, Hirogri Falls ditzen da. Eta, zerbitzuko departamentuan itxen dut lan, orduen, nire erantzukizuna batez be da, hemengo produktuak hemen dauzkagunak, funtzionaten eta egotia.
eta manteketak eta itxi, gero, roboten bat edo izorratzen bada, bertara fatia konpontzera edo teknikari bat bidaltzia instrukzio batzukin konpontzeko edo dena alakoa. Los Angelesen bizizarela esan dugu, baina ez da guztiz zehatzala, Aitor? Nik Redondo bitzen bizinaz, berez ez dau Los Angelesen barruen, baina dau Los Angeleseko area metropolitanan barruen. Eta bai, hor dako tetxia, berez da nahiko, tokisa da nahiko familiarra, kostan dau, orduen, abizitzeko eta lasaitxu hau eta hau. Eta, zelakoa da, irixa? Oso lasaitxa, da kostako hiri bat, dauzka 200.000 edo biztanle, eta 200.000 biztanle, azkar esaten da, guretako izango zena hiri handi bat, anenako da herritxo bat. Eta bai, hori kostako eta bizitza eta dauko lan surfeatzeko eta nahiko famatua dabe bai. Eta hori Los Angelesetik eta 40 minutara edo kotxien dago, gutxi gora bera. Orduen, bai, hemen azken finean bizitzeko eta lasaitxu hau eta hobeto, bai. Lasaitasun hori Los Angelesen aldian eskertuko da. Bai, Los Angeles da zoramena. Batetik bestera mugaiteko eta? Pazientzia eta kotxia hartu eta igual ez dakit, 10 kilometro itxeko batzutan ordu bete biozu. Orduen, bai, nahiko zoramena, bai. Hori da, nik uste dute hiri honek daukon gauzari txarrena da hori, trafikua eta mugitzeko talde bestera. Gainera, gero bezaten gauen, azken finean Los Angeles oso handixa da. Dauzka, uste dauzkola 12.000, Los Angelesko area metropolitanuan abizitzen. Dauzko 12.000 kilometro karratu. Orduen oso handixa da, jende asko bizita, 10 milioi pertsona, 12 milioi pertsona uste dut. Dano kotxiekin, zoramena. Orduan, aizialdixan nun pasaiten duzu Los Angelesen edo Redondo bitzen? Los Angelesen, bai. Nire kuadria, ontxein joten kuadriatxua edo lagunak eta Los Angelesen bizidiez. Orduen, normalien, aztian ziar eta Redondo negotenaz, eta gero azte bukaretan batzoko kotxia eta Los Angelesen tenaz normalien, eta gero batzutan lagunen etxietan eta garatzen zuen. Surfa ipatu duzu, zer gehiago, iten duzu hor? Hemen berez danetarik, porque hemengo irixandoko bekotzutan haitzeko. Altzare, boli playa bibiltzen gare, ondartzan nahiko bizitzen du. Eta gero, azteakite, gure zuzinera fan, daukotzu 1000 aukera, kontzertuak eta ikusteko bebai, parrandan urteteko bebai, Irailean dana dela, Aitor, lekuz aldatuko zara? Bai, gauzia da, lehen esan bezala, 40-50 minututara bizinaz Los Angelesetik eta nire lagunak Los Angelesen bizidiez. Orduen, azken finean, eurekin eta bizitza eta itxeko, erraxagoa da euren gertu hau bizitzen banaz. Orduen, hori nabil bilatzen zehose, Los Angelesetik gertu dagoena, baina bai kostan. Nire azken finean, aixialdi gehizena kostan itxen dut, orduen guzetan ondartzatik gertu bizitzia. Santa Monica edo Beniz edo horko zonan. Baina, zailtxua badaz, karua badabe bai, así que... Udia gero eta gertu dako, oporren bat o bidaien bat buruen bakotzu? Udan arrazetara jungona zueltan. Bai, familia bizitetan eta... hori, azken finean hilabete batzuk handik pasauarik, udan bueltan. Eta ara, bisitarik jaso duzu? Bai, azte santutan etorri izan lagun bat, egon zen amendik, 17 egun uste dut egon zela. Uztaian, datoz be lagun batzuk, bai, 3 lagun kuadriakua, eta iraian beste lagun bat datorri zitan. Bakitu zelan dan hemen gauzia, dakutu nian etxe bat Los Angelesen, dan gure da bietor. Printzipioz, urtebeterako egon aldi xeingo duzu? Bai, printzipioz bai. Gero, urte amaiera ikusiko, zeintzu diezen enpresan biharrak, eta gero nire baizelan dagoen, arguro duten jarraitzu duz. Eta, eta erabakiko. Nik uste dute eukiko dutela jarraitzeko aukerak, baina, ikusiko. Aukerak bai, eta goguak behukin bihar, eta... Horregatxik, bai, hemen azken finien, ez da erretxaz, azken finien, ni arrasaten bizi nintzen, 20.000 biztanle, ontxe Los Angelesen, 12.000, 12 milioi biztanle. Orduen be batzutan, estresantia izatera heldu leike. Orduen, itxuin gau urte amaiera arte eta aber zelan dagoen asuntua eta... Hori da, egunez egun da, aber zela datorren. Hori da, bai. Osan da, Aitor, mila esker, placer bat. Vale, bai, zuei. Ondo segi. Gero arte. Bai, berdin. Vale, agur.